gugatik eman zuen Jesusek bere burua. Eta Jesusen eta Pilatoren arteko elkarrizketa hori beti gertatzen da kuriosoa edo jakinmina sortzen duena. Errege zera beraz, eta esaten dio, errege naiz, horretarako jaioa naiz eta horretarako etorria mundura. Egiari aitormen egiteko. Egiaren adenak entzuten du nere hitza. Eta Pilato galdetzen dio, zer da egia? Eta Jesusen erantzunik gabe geratzen gera evangelio pasarte honetan. Baina zer da egia galdera horri Jesusek askotan erantzun izan dio. Hobeto esan da Jesusek bere bizitzarekin erantzun dio. Ni naiz bidea, egia eta bizia. Egiaren aitormen egitera etorri dela esaten du Jesusek. Justizia egin nahi die historiako biktima guztiei. Jesusek gizaldi guztietan zehar sufritu duten gizon eta emakume guztiei justizia egin nahi die. Jesus azkenekoen alde ateratzen da. Jesusek ez die bizkar ematen txikiei eta zapalduei. Jesusek historiaren egiazko garaileak, irrifartsu aterako direnak, eta zailtasun guztien erdian, haundien eta itxurazko garaile guztien gainetik aterako direnak, hoiek dira, azkenekoak, ahaztuak, baztertuak. Hoiei justizia egitera etorri da Jesus, hoien egiari aitormen egiteko. Eta gurutzetik bizia berreskuratzen duenean, hori agertuko digu behin eta berriz. Bi historia paralelo agertzen dira lau gizonenak evangelio honetan. Jesus traizionatu duten bi, Judas eta Pedro lehenik. Biek saldu dute Jesus. Batek 30 txanponetan atxilotzaileen esku utzi duenean. Eta besteak 3 aldiz ukatu duenean bere burua gordetzearen. Gurutzean berriz, bi gizon albobanatan, Jesusen albobanatan hiltzen. Eta batek iseka eta salakuntza egiten dio Jesusi, eta besteak berriz, bere erreinura, paradisura eraman dezala erregutzen. Zer gertatzen da Pedroren eta Judasen artean? Zer desberdintasun dago? Edo zer desberdintasun dago lapur baten eta bestearen artean? Egoera berean egonik, nola bat itzultzen da Jesusengana eta bestea ez? Jesusi begiratu diolako. Jesusi begietara begiratzeko kemena izan duelako bere pekatuaren erdian ere, bere ezinaren erdian ere. Eta Jesusi begiratu eta Jesusen begietan errukia sumatu duelako. Ez ezagula sekula beldurrik izan Jesusi begietara begiratzeko. Haundiak izanik ere gure hutsak, haundiak izanik ere bizitzan gure gain daramatzagun kargak, begiratu Jesusi. Eta hartu gurutzetik ematen digun bizia, arnasa, bizimodu berria. Pazkoaren egun haundian jasoko degun espirituaren indarra. Espiritu horren baitan, nahi dugu gure bizi osoa egiaren zerbitzura, Jesusek defendatzen dituen azkenekoen zerbitzura jarri. Herri agintarien alde. Egin dezagun otoitz